Arratsaldeon. Beti penetan bizi naiz mundu honetan. Beti penetan bizi naiz mundu eguna zerbait alegratzen naiz, gauaz beti penetan. Nire ganako amodioa joan zitzaizun batetan.
Geratzen naiz gauaz beti penetan nire ganako amodioa joan zitzaizun batetan. Isurtzen den mundua ganbara geratzen den usaina pantaila goiti botatzen duen guztia pareta mantxatzen duen erlojua sexutik ateratzen zaidana dena loizko alda oroitzapen ezin zehaztua miraila zikintzen duen irudia zure begi decepzionatuetan irakurtzen dudana nekez iriborratzen dudan bizitza dena loizko alda. Loizkoa den egunetan dena loizkoaren egunetan dena loizkoa den egunetan dena loizkoaren egunetan olakoetan enekin egoteko gogoa duzula diozu bainan ez dut sinetsiko ezinezkoa da gezurra baizik ezin da izan
gezura la errukia, batala bestia bosta sola zait biak, loizkoak baitira, den egunetan, dena loskoaren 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 egunetan. Arratsaldeon. Ongi etorri. Zuei dokara eta uste dut jaseatu direla streamingen bidez zabaltzen hori, beraz batzu badaude Facebooketik edo begiratzen ari, ongi etorriak zuei ere. Badakitzan aztu dudan ere lista, buruz egingo dut. Urrengo kanta hoia dola 4 urte edo konposatu nuen, ametsak zaiu zen letra batzuren gainean. Pascal Elgart, iparraldeko biztanle batek erabaki zuelako Bilbotik Baionara joatea igerika, itsasotik, 5 etapa eginez. Zuen antolatu korrika modu bat benan itsasoan, uretik pasatuz. Eta batez ere helburua zen mediatikoa pixkat euskal presoen gaia main gainean ipintzeko eta pixkat aipa dezaten ere aktualitatean. Eta horrentzat egin nuen kanta hau. Gaur egunia entzun dut goizuntan normalki Eusko Jaurlaritzak hartuko dela orain Euskal Herriko presondegien kudeak eta edo. Eta beraz hitzetan berri hona da, intentsio honaz beteak edo beden hitzak beteak ziren, ikusiko dugu zenbaten duen, bai ustez berri hona da eta ez bakarrik euskal preso politikoentzat, baizik eta kartzelan dauden jende guzientzat, derecho komunikoak ere haiei ere pentsatu behar baitan den ustez. Beraz kantu hau preso guzientzat eta kartzelan dauden jende guzientzat. Itxaso zakar baten erdira jauziak, oinetako galduak adaska hautsiak,
Olatuen kolpeak eta erauntxiak, porturatu gabeko gorputz biluziak. Igerian bildu nahi nituzke guztiak, Bilbotik Baionara zenbat itsas mila, zenbat jende itoa eta eraila. Arrazoi erdolduen iragan hurbila, eta kate astunean pazientzi zurbia. Bide luzeenetik noa zuen bila, libertatea erran unote zabiltzan, nik ere nahi bainuke lagunen gerizan. Libertatea edan lurraren kalizan, libertatea egan sentitzeko gizan. Libertatea erran libertatea egan sentitzeko gizan. Libertatea eran lurraren kalizan. Libertatea eman ta libre izan. Libertatea. Mila esker. Apuesto egin genunia igorditan den ondo fusatu zuela eta orain grabatu nahi genuela izango zela oso bat eta beti bezala ez, ja, normal.
Importantena ez da grabatzea baizik eta momentu hori algarrekin pasatzea, ez beraz, daterako dena. Osasuna eta eskerrik asko etorririk, benetan, bertsone pare batekin jarraituko dut. Ikusiko dugu. Itxoiten aitak besoetan arnazan. Itxoiten amari itxoiten. Itxoiten aitak besoetan arnazan. Itxoiten lehen eskola egunari. Itxoiten titiak noiz hasiko. Itxoiten. Examinari. Itxoiten lana noz lortuko. Itxoiten norbaiti. Itxoiten norbaiti. Itxoiten. Orgasmora heltzeko. Itxoiten
berak nere denbora bete dezan. Itxoiten aurra nos jaioko, itxoiten umeak nos koskortuko, itxoiten aurra nos jaioko, itxoiten umean nos koskortuko, itxoiten. Seme alaben bisitaldiaren liberazioari, liberazioari, igoko irazu, bai gitarra bai hotxa, monitoreak igo orokorrean. Ei. Sei, vale. Sei, asko. Espirituan bazen zenbat bertso,
Orai oden guztia etzera itustu. Zertaz dudan solasa emazue kasu. Esplikatuko baitut albezan justu. Zar bezain prestu, odola zautoztu, bihotzare lastu, gorputza berastu. Oraino gazte banintz, banuke gostu. Zar gazten arteko, hau da parabola. Zuzen esplikatzia, hainbat gogor da. Gaztea ez daiteke, adin batez molda. Gorputza sendo eta azkar du odola. Zar ez da hola, iragan denbora, etortzen gogora, ta ezin kontsola. Nekez bihurtzen baita zahar arbola. Egunak badoazi, egunen ondotik, ez dira algari duri joaiten argatik. Atzo eguzkiaren distira zerutik, egun obela jalgi itxaso aldetik. Euria ondotik, hasi da gogotik, edoien artetik, hortakotz badakit. Erituko naizela bustiz geroztik. Sayan nice. Nayan nila yung guys take nayan is the your lions tina nayan. Seis. Sayan nayan ay. Seis. Sistis na lion nila is guys take nayan is the your lions.
eres tú. Facultad de sentir un espacio. Mila esker. Igoko. Lokira baziko du. Ondo entzuten da, ondo, bai. Goizuntan espikatzen nuen, aste honetan egon nintzela eskoletan musikariak ikastetxetan zikloan hori aipatzen musika eta hori. Eta orain gorditan bezala klase bat baino lasaiagoak zarete eta super ondo portatzen zaite. Bain bat kasue galderak edo dezakegoza ez duda, kontzertu bat da, gaude talde txikian eta ez duda. Internetetik nahi bat mirari komentarioetan. Jarraitzen dut, kanta bat nun badudan gomita bat zinta txiki horretan ikusiko duzue. Eta sentitzen dut kanta hau berriz ere aktualitatekoa izatea ikusiz aste honetan miagitzen pasatu denaz. Eta informazio guizak ez dauzkagu horrendik, feminizido bat ematen du. Eta hori ere beste behin salatzeko eta noiz amaituko den hori. Azken urratsak eman, ta salto egin. Azken urratsak eman, ta salto egin. Azken urratsak eman, ta salto egin. Azken urratsak eman, salto egin.
derecho de propiedad privada que hace al hombre dueño de la mujer. Pero ninguno, ni el más macho de los supermachos tiene la valentía de confesar: la maté por miedo. Porque al fin y al cabo, el miedo de la mujer a la violencia del hombre es el espejo del miedo del hombre a la mujer sin miedo. Yo te creo, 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 yo te creo. Mila esker. Segituko dut Ulizen kanta batekin. Ez dut gezurik esaten, sointzkitzu ene begiak, ez dute gezurik esaten. Komedia ez da gezurra, benetan naiz pertsonaia hau, eta istanteko filman. Zintzoki behar zaitut, egia da, sointzkitzuen begiak. Baina filma batetik, beste filma batera pasatzen naiz, bi filmazioren artean galdu. Ez dut nik kulparik, gertatzen da garaiaren gatik, irudi gehiegiren txirik. Injektatu dizkidate, galkatu naute guai, denagoiti botatzen dut. Interferentziak daude ere, utxuneak, jadanik nagoen urrengoan. Natura
udalakoa balitzaidan bezala baina interferentziak anere nun jadanik nagoen urrengoan. Ez dut gezurik esaten. Mila esker. Benetan eskertzen zaituztet etorririk eta momentu hori konpartatzagatik nirekin. Uste dut ja pandemia honekin eta bere ondorioekin pixkat ikasi dudala edo ikasi dugula, nik bederen bai baloratzen ez, eta ohartzen ere ze suerte dugunia olako zerbait egitea eta elkartza olako momentuak bizitzeko, beraz, orain kontzertu bakoitza eta entsaio bakoitza ere, eta ja, jendearekin elkartzen garen momentu bakoitza da benetako besta bat, eta beraz gaur besta edera da. Eskerrik asko zuei.
reasons only knew. When I talk about it, are it all reasons only knew. When I talk about it, it carries on reasons only knew. But it's you I feel into. Yes, it's you I feel into. Honesti izan gaitezen, zintzo izan gaitezen, edozein sentimendu bilatzen du zenbait izen. Culpabilitate hau, tristura hau bezain, daramat betidanik, ene baitan eskuturik. Bainan gaurtik goiti mamia izanen du. Bainan gaurtik goiti bisai bat izanen du. Bainan gaurtik goiti izen bat izanen du. Bainan gaurtik goiti zure izena izanen du. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. Azaldu ez ziren distortxoen munduan. Azaldu ez ziren. Inork ez du erurik, ez baita pekaturik, abereen artean. Ez da jenkorik, ez da ere barkamenik, abereen artean. Ez da hitz ematerik, ez traiziorik,
abereen artean. Denborari bat baizik, gerta ere kartekaturik, zenbait uste haien artean. Arazoaren arrazoia denean, azaldu ez ziren distortxoen munduan, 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 azaldu ez ziren distortxoen. Mila esker. Bukaera amaitzear da. Bukaera ez da amaitzear da. Kontzertu amaitzear da. Kantu horren letra idatzi nuen, dola aspaldi bidai batean, justuki Atakaman egon nintzenean, eta flipatu nuen nola badira entzira hauek nun urak ez diren betiko kolorekoak ez, badira entzira bat gorria beste bat horria oso raroa da. Eta izan zen nolako soke bat bezala pentsatzea azken finean, gauza batzu egia absolutoak bezala ikusten ditugula, eta azken finean ura ez da beti berdea, ez da beti ordina, eta azken finean posible da gauzak diferenteak izatea ere. Atakama. Zeruaz aparte
dena diferente, hemen ura da, hori gorri berde, lur grisuntan, duela 4 urte, loretu omen zen, 2000 kolore. Puntu bat baizik, ez da egia, denbora une bati lotua, urats bakoitzean, errausten da, zimendutza, geneukan loia. Etsi dut, ta bizkarra eman dio. Koridore ez ezagun untan, argian undan, bilatzen dut orain. Etsi dut, ta bizkarra eman dio. Koridore ez ezagun untan, argian undan, bilatzen dut orain. Eskua dardarka, eskua dardarka, eskua dardarka.
Eskerrik asko lagunak, plazer bat izan da, hori konpartitza zuekin. Mila esker. Juren polit, baina ez bat ere praktikoa. Eskerrik asko atentzioagatik eta hori izateagatik eta lastera askatuko zaituztet, ja, zuek ere joateko, igual, ez da izango demoreik azken trago bat hartzeko. Bueno, hemen egon gara beraz gau osoan. Amarrak arte egon daitezke, ez? Badago edo ez da? Sondo, eskerrik asko. Dora, ez dakit, pare bat hilabete edo, berria egungariko lagunek proposatu zidaten egitea Michel Labegueriren bertsone bat, eni eta beste artistei batzuei galegin zieten ospatzen baitzen bere jaiotze urtearen egungarren urte muga. Eta izan zen, aukera niregatik, niretzat pixkat deskobitzeko zinez hau zen eta izena ezagutzen nuen, ez duen sekuran horako ez duen txikuran jakintziznez zer egin zuen eta beraz joan nintzen bere kantak entzutea, ikustea ere zer idatzi zuen beste artistentzat eta kantu hauen artean bat asko maitatu izan nuen, deitzen da Artxoa. Eta da sehaska edo lo kanta bat, baina bai letra ez da bat ere gozoaz eta kontatzen du, ama batek kontatzen du bere aujari beraita preso dela, ez? Baina nik nuen mantendu pixkat sehaska kanta espiritu hori eta beraz erabaki nuen ukulerearekin egitea, beraz sehatuko nahi zuen berriro egiten. Hortxoa, izu egin lo, hemen nauzu, zu zaintzeko. Izu egin lo, aita urrunda, Euskadiren zerbitzuko. Zure ondoan ama daukazu, ez zaitu inoiz utziko. Haurtxoa, izu egin lo, hemen nauzu, zu zaintzeko. Izu egin
izateko. Egun batian itzuliko da gu biokin bizitzeko. Haurtxoa izu egin lo, hemen nauzu zu zaintzeko. Izu egin lo, ilunagatik zeruan izar bat dago. Mila eta mila izango dire aita libratu ta gero. Haurtxoa izu egin lo, hemen nauzu zu zaintzeko. Mila esker. Horren hori dudala, honekin amaituko dut, hori zen beste kanta batekin, igual astapenean ez duzu ezagutuko, baina espero dut gero baietz. Denik afinatuko naiz. Satuko gira, Gerra lapuretan, zergek pagatua delaek, janariaren asiak, pribatuak direlaek, teilatua lujun, bilakatzen delaek, abiadurak bigiak, erretzen dituelaek, ez alda legitimoa izatea ilegala. Atomoa garbia dela esaten delaek, publizitateak irradiatzen gaituelaek, konpartitzea delitua delaek, legiak zuzen bidea tapikatzen duelaek, ez alda legitimoa izatea ilegala, ez alda legitimoa izatea ilegala. Ilegala banaiz alda zuen legea. Ilegala banaiz alda zuen legea. Yeah.
Eskerrik asko. Benetan plaza bat izan da. Nabarira eta beganak etxeak daudela, ez da. Dagoazen besterik egiteko, ez. Zaite futbol zareak, edo. Goizuntan hori egin nuen, sorpresa bezala, batez ere Baskaria irabazteko, desafio bat bezala Jon Txikirekin, kontatzen du berriro historioa, baina aste honetan ari ginela mezuak bidaltzen elkarri hori antolatzeko gaurkoa, eta usten ziren muizu bakoitzan atzean entzuten ziren pila bat txoriak, eta nintzen duzea, nun dago tipo hau, eta esan nion zer izira, eta bilaren nola egiteko eramun martikorenaren txorieri mintzo zen, ez? Eta erantzun ziren, ostia, kanta hori jotzen baduzu, Baskaria kontu. Eta hola, zegoerdian jo nuen, eta hola, gero jakin dut edo zen gizazia, dokaren kontu izango zen, bera. Eskat deosen dako, baina, eta orain, landu dela gutxi gura bera, joko dut ere gauntan. Baina, aitortu behar dut ez dakizkitara hitzako oso ondo horrendik, beraz, berton ez bizkat irakortzea. Eta xatko gira egiten bizkat goizuntan bezala, giro bat sortzeko txuriak egiten eta... Txorieri mintzo zen aizeari, oianeko zuaitzerita zeruko izareri. Mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Ezakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ta dienden bihotzetan. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita zeruko izareri. Mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. Aurrak zuten harikatzen, hasta gaztek trufatzen, etxekoek berek ongi, laneko baliatzen, eta goxez pagatzen. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita zeruko izareri. Mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukaten. Txorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten.
Ila sorua bakarrik da ehortzi, etzen hau kriston bat ere, salbu lau hilketari, ta peza kantari, txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izareri, mintzo zen aizeari, soro baten zatzaukaten, txorieri mintzo zen, soro baten zatzaukaten. Ilobian ezartzean, aizea zen gelditu, txoriak ziren isildu, zerua zen goibeldu, ta jendea horroitu. Txorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izareri, mintzo zen aizeari, soro baten zaukaten, txorieri mintzo zen, soro baten zaukaten. Mineske handi bat, benetan, plaza bat izan da. Horrengo bat arte. Eta nola ez, asierrik asko Joni hori grabatzagatik, Dogako ekiporia laguntzagatik, eta Jon txiki hori dena montaturik, eta asierrik asko zuei, etorririk. Gero arte.